I have never been able really to figure out where my life begins and where it ends. Rex Cinema Experimentala Tabakalerako Hezkuntzako Sailetik proposatzen dugun tailer berri bat da, bigarren hezkuntza eta batxilergoko ikasleentzat zuzendurik. Asmoa da ikusentzunezkoaren bitartez bai identitatea eta baita autorrepresentazioa edo autoirudikapena lantzea. Nerabezaroa adingakoa iruditzen zitzaigun bertan eraikitzen eta bistarazten bai dira autorrepresentazio moldeak. Gazteen ikusentzunezko referente alternatibo gisa sinema esperimentalak, sinema mota hegemoniko edo ohikoaren inguruko gogoeta bat planteatzen dabela, ez? Ez dagoelako izateko modu bakar bat.